bertso berriak jartzera noa, euskara garbi batia. Euskaldunon egunkariaren 10. urte horrena gogoratzen dugu egun honetan. Egun gogorra. Lurrikara askoren bizitzan eta baita euskal kulturan eta gizartean ere oro har. Gaurko egunez egunkaria itxi zuten. Euskarazko egunkarri bakarrik gabe utzi zuten euskaldungoa. Kaltetuen zerrenda ez da irakurleekin amaitzen ez horixe. 150 langile kalean gelditu ziren, kale gorrian. Horietako asko, gero, berrian integratzeak, ez du gutxitzen Del Olmo epaile instruktorearen sarraskia. Egunkaria sortu eta indartzeko dirua jarri zuten milaka lagunen lana, akzioak eta ilusioa ezerezean utzi zituen. Euskarari normalizazio tresna paregabea kendu zion. Gizartea, euskarazko komunikabide baten faltan utziz, pobretu egin zuen, aniztasuna murriztu egin zuenez. Provisionalki edo denbora batez itxi zuten egunkaria hasieran. Ez da aztia izan behar hauxe jakiteko. Egunkari bat izten denean, de facto aldi baterako barik betiko izten da. Baina zalantza guztiak uxatzeko, Del Olmo epaileak iztearekin nahikoa ez eta likidatzea agindu zigun. Hau da, ondasunak oro saldu. Del Olmo berak itxierarekin eragin zituen zorrak ordaintzera behartu gintuen. Itxi zuenean, egunkaria ekonomikoki sanoa zen. Zorrik gabeko enpresa zen. Gaurko egunez, hainbat lagun atxilotu gintuzten. Eta inkomunikatu, eta torturatu, eta kartzelan sartu, eta urteak joan urteak etorri, epaiketaren edo kondenaren jirabiran bizitzera behartu. Kalean egonik ere, kontuak blokeatuta, ondasunak bahituta, mugimenduak murriztuta bizi izan gara ja epaiketa bitartean. Oraindik ere badira 2 lagun, kontuak blokeaturik dauzkatenak eta ondasunak bahituta. Zoritxarrez, gutako askorentzat, 2003 urtea ez da historia, eguneroko amez gaiztoa baizik. 2. epaiketa baten mehatxupean baikaude gainera. 10 urte eduki gaituzte atzera begira. Aurrera lasaitasunez so egin ezinik, geure hoberena ezin eman da. Ez da hori agian itxierak izan duen kalterik txikiena. 2. operatibo bat ere egin zuen Guardia Zibilak Del Olmok aginduta, Martin Ugalde Kulturparkearen eta egunkariaren enpresa taldearen aurka. Lehen operatiboan 10 lagun atxilotu zituzten, gehienak buruzagitzakoak. 2. operatiboan 8 lagun eraman zituzten Madrila, horien artean parkeko arduradunak, egunkariaren enpresetakoak eta berria taldekoak. Denak nahasmaz. Gero inputatu zituenekin, guztira 25 lagun inkulpatu ditu Del Olmo epaile instruktoreak egunkaria auzian. Horien artean Josemi Zumalabe hilda ere inputatu zuena eta Martin Ugalde inputatuta hilzena. Urte horietan guztietan maiz jo dugu zuengana, laguntza eske, babes bila. Zuekin batera salatu izan dugu egunkaria auziaren abia puntuan eta oinarrian Aznarren gobernuaren bultzada politikoa. Impunitate osoz sekulako bidegabekeria egiten ari zirela.
Egunkaria baino gehiago zegoela poliziaren jomugan euskalgintzako gizarte erakundeak alegia. Zuekin batera eskatu genuen epaiketa bertan behera uztea, artxibatzea, libre behar genuela guk eta libre egunkariak. Gu kalean gaude, baina egunkaria ez. Azpimarra dezagun atzera, egunkaria epaiketa gabe, kondena gabe itxi zuten. Eta ara non, itxieratik 7 urtera, Espainiako Auzitegi Nazionaleko Tribunalak egurra ematen dion Juan del Olmo epaile instruktoriari. Egunkaria ixtea ez zela neurri egokia izan. Guztiz proportzio gabea izan zela. Itxierarekin adierazpen askatasuna urratu zela, eta areago, Espainiako konstituzioaren babesik ez duela neurri horrek. Hala eta guztiz ere, urteetan galdetu duguna galdetuz jarraitu beharko dugu. Nork ordainduko du egindako kaltea? Kalte pertsonala, morala, ekonomikoa, linguistikoa eta kulturala. Noizko erreparazioa? Egunkaria betiko itxita dago. Euskarazko lehen egunkaria horrela ixtea, estigma lotxagarria da Espainiar demokraziarentzat eta guretzat gure ahulezia instituzionalaren mugarria. Kalte ordainik ez dugu espero. Justizia administrazioaren funtzionamentu anormala edo akats judiziala frogatu beharko genuke horretarako. Nola baina, erabakimena dagoen lekuan dagoelarik. Saiatu gara, estatuaren erantzukizun patrimoniala eta indemnizazioa eskatzen, baina saio ustela jo dugu. Aurtengo urtarrilaren 21 da ezezkoa. Aurrera egin eta helegitea jarriko dugu. Ezer lortzea zaila dela jakinarren. Ez da hori, egunkaria auzian zintzilik dugun gai bakarra. Orain baino lehen ere esan dugu, ez gaudela egunkaria auzia itxitzat emateko, ariketa auzi ekonomikoa amaituta ikusi arte. Bizirik dugu auzi hori. 2010ko ekainaz geroztik Donostiako epaitegian dago. Indarkeriarekin zer ikusirik ez zuela eta atera zuten Espainiar Auzitegi Nazionaletik, baina Dignidad y Justiziak eta fiskaltzak akusazioa mantendu egin zutenez aurrera joan da. 2011an ordea, kasuko epaileak kanporatu egin zuen herri akusazioa eta kanporaketa hori Gipuzkoako auzitegiak berretsi egin zuen. Fiskaltza dugu akusatzaile bakarra orain. Bere garaian Dignidad y Justiziaren txostenari atxiki zitzaion, ez osorik bi akusazioetan baizik, bere salakuntza propioa landu gabe. Auzi nagusiaren ondoan, auzi ekonomikoa anaia edo aizpa txikitzat jo izan da maiz edo beti. Baina ez da horrela. Zigor eskariak hor, beste auzian baino askoz handiagoa dira. Dignidad y Justiziari partzialki atxikiz bere garaian egindakoak orain mantentzen baditu, ona 8 lagunontzat eskatzen direnak. 18 urte eta 31 milioi euro, Ainhoa Albizuri, Iñaki Uriari, Txema Auzmendiri, Josemari Sorsi eta Joamari Torrealdairi. Berriro diot, bakoitzari 18 urte eta 31 milioi euroko isuna. 13 urte pasa, eta 25 edo 30 milioi euro urrenez urrer Mikel Sorozabali eta Fernando Furundarenari. 9 urte pasa eta 20 milioi euro
Begoña Zubeltzuri. Guztira, 8 lagunentzat, 128 kartzela urte eta 221 milioi euroko izuna. Ez da hortaz txantxetan hartzeko auzia. Erne egotea eskatzen dizuegu. Duela 2 urteko agerraldian azaldu genuen, egunkaria auzia abiarazi zutenak atzera Moncloan ikus genitzakeela eta beldur ginela eta gertatu eginda. Egunkaria itxi zuen PPren gobernuan, Aznar zen presidente eta Mariano Rajoy lehendakari orde. Fiskaltza gobernupeko organoa izanik, gure bildurrak sustrai sakona ditu. Hamar urteotako historiari begiratuz gero, alderdi beltzak bakarrik ez ditugu ikusten bidean. Beltzaren gainean argia ikusten dugu, alderdi positiboak ugari. Horien artean, egunkariako jendearen jarrera, amorrutik harago, itxitako egunkariari segida emanez, egunero eta berria sortuz. Hor izan dugu beti alboan, babestaldea, gure errugabetasuna aldarrikatuz, eta bidekabekeria salatuz nekatu gabe. Oso gogoan ditugu halaber, gure alde egin duten maila eta mota guztietako erakundeak, elkarteak, taldeak eta euskaldungoa, gizartea bera. Zenbat eta zenbat lagun eta lagunartek eskaini diguten laguntza, babesa, atxikimendua, elkartasuna, denbora eta dirua doan, 10 urteetan zehar. Mila esker, ez zaituztegu ahaztuko. Eta behar zaituztegu oraindik, auzi ekonomikoa absoluzioarekin itxi arte, egunkariaren zauriari odola baitario. Mila esker. Ni batez ere gogoratzen dut nire jarrera eta nire ilusioa, ezta? Garai hartan bat egintzun, besteak beste ni haurdun geratu nintzen, nire lehenengo semearen haurdun geratu nintzen, eta haurdun dana jaiotzen ari zen nire baitan eta nire kanpoan ere, eta niretzat egunkariaren sorrera izan zen, ez dakite, bizitza lehertzea bezala, eta bazetorkidanari, hau da, lekukoa eman behar nion Neronek ere belaunaldi berri bati eta martxan zegoen ere barruan belaunaldi berri horri eta belaunaldi berri horri nik bermatuko nion edukiko zuela eskola bat euskeraz, edukiko zuela egunkari bat euskeraz, edukiko zuela irrati bat euskeraz eta edukiko zuela hoien bidez beste hainbat gauza euskeraz izateko bidea eta baita borroka ere behar zan kasutan, ez da, orduan nire iruditu zitzaidan, leherketa batez ere ilusio leherketa bat egunkari hura paperezko txuri beltzura eskutartean eukitzea. Nik asko ikasi nuen egunkariaren garaian, asko, oso lankide onak izan ditun. Asko erakutsi ziatenak, espero dut nik inori ere erakutsiko niola zerbait. Hua izan zen Euskal Herriko profesional askoren aztegia edo arrobi oso importantea. Niretzako egunkaria da, egunkaria eta orain berria da bizitzeko modu bat, bizitzeko filosofia bat edo. Niretzako ez da lana soilik. Gauzak beste erabatea planteatzeko beste txip bat edo bizten zen, beste klik bat itxeren duen bai.
Eta horrek ematizu orokorren, ez, bizitzen bai, gauza bestera bat planteatzeko aukera denen, ez? Dana birplanteatu behar da, eta dana jarri behar da mai gainen, eta esan, eta hau guretik nola egiten dugu. Eta hori mentzian. Etengabe aztea bezala, bai pertsona bezala, bai kazetari bezala, egunkariari esker. Esperientzia vital bezala kontatuko dizut nik nire bikotea egunkarian ezagutu nula. Nire familia Andoainera ekarri diala nire lantokia Andoainen dagoelako. Alegia, nire bizitzaren inguruan gertatu diren gauza garrantzitsu gehienak egunkariarekin lotuta gertatu dira. Nire betiko gogoa izan zen kazetari izatea, eta hortan jarduteko aukera, eta batez ere baita euskaraz jarduteko aukera, ez azkenean gure hizkuntzan jarduteko aukera ematen dizuta, nik uste bi horiek uztartu ahal izatea oso ekarpen handia izan dela niretzat. Orduko argiako giro hura eta aukeren hasierako giro hori eta prentsaren momentu hori ezagutzeko aukera izan da. Momentu oso importante euskal prentsarentzat eta alde horretatik uste dut ondo egin duela abentura horretan sartuta. Nik uste dut normaldu egin zula, eta niri gauzak normaltzen diranean iruditzen zait oso garrantzitsu bilakatzen direla. Ez egon eta egon zen, eta lortu zuen egunero euskaldunok egunkaria euskaraz hitz egiteko aukera izatea, ezta? Eta orduan panorama hori eta eredu edo eremu, hobeto esan, eremu komunikatibo hori osatu egin zuen, eta niri hori zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zait. Eta nik uste dut besteak beste normaltze horretaz aparte, erakutsi zuela ez dela posible euskarazko egunkaririk gabeko euskal gizarte bat. Gertatu zena zen, goizeko 3 aldera edo jaso genuen telefono dei bat etxian, eta orduitan telefona jotzen duenean normalan desgrazia bat izaten da, eta kasu hortan ere konfirmatu zen desgrazia bat egon zela. Patrol pila bat zegoen, furgoneta txurik, eta momentu hortan ere ikusi nuena izan zen Iñaki Uria eskuburdinak jarrita, nola sartu zuten barrura, eta Iñaki Uria ardardarka egongo zen, ni ere bai, eta egin nuna zen deitu lankidei. Saiatu deitzen bai martxel hori eta inorketzuen hartzen, beraz ez genekin oso ondo zenen kontra zen operazioa, egunkariaren kontra bai, baina zuzendaritzaren kontra, kazetari batzuen kontra, ez zegoen ezer argi, beraz deitu beste arduradunei, deitu Inigo Iruini, oetik altxarazi, etortzedin mesedez galdetzea ea zer gertatzen ari zen. Eta, jakinda arrisku maila pertsonalak ere egon daitezkela, garbi izan egoera ilegal, alegal, kontrola ezin hartan burua hotz, eta gure eguneroko konpromisoarekin aurrera egin behar genula. Orduan sartu zuloan eta aterako gara, baina egunkariko taldea ohituta zegoen horrela lan egitera. Eta horri esker erantzun zen oso ondo egun hortan bertan, urrungo hilabetetan, eta horri esker berria ere atera zen. Albistea jaso nuen goizean irratian entzundulako zer gertatzen ari zen Andoainen, eta niretzako izan zen sekulako orain bertan ere egia esan azala arrotzen zait hartzen berri jakin nuenean. Juez baten agindu itxi zen, etorri zen egunkariaren itxiera, baina orain nire buruari galdetzen diot sarri, ea juez batek itxi dezaken egunkari bat, ea nork itxi dezaken egunkari bat. Eta iruditzen zait sekulakoa izan zela, eta ez zaiola ongi eta nahikoa erantzun eman hain zuzen ere itxiera harri.
Sarretu ginen asko, egin genuen hurrengo egunetan manifestazio handi bat, jendea euskal gizartea kalera atera zen, baina euskal gizarteari ez zaio erantzun zergatik itxi zen egunkari hura behar den errespetuz eta behar den arrazoiekin. Eta zalantzan jartzen dut juez batek egunkari bat itxi dezaken, benetan diot, ez dakit parlamentu batek itxi dezaken, baina juez batek istea gero demostratu den bezala gainera gezurrean oinarritutako hainbat arrazoi tarteko izugarria iruditu zitzaidan, izugarria, oraindik haserre nago. Oraindikan utzikara sentitzen dut. Eguna gogora ekartzen betenean. Nola derrepente egun batetik bestera desagertu zitzaizkigun aldamenetik lankide batzuk, nola hurrengo egunetan gertatu zian gauzak torturaren berri jakin genunean, ez genuen espero egin latza izango zanik. Esan ziren gauzak, esan ziren gezur guztiak. Goendik korapioa egiten da tripan, bai, eta gogatzen duzu egun hotzak ziela, kriston hotza egiten zuen, baina zan dana eta aurpegik eta oso zurbilek eta dana zan oso innaie, hauze, honei erantzunin bertzaio, ez? Ezin jakin zer egin behar dezun eta zer etorriko dan eta oso sensazio azkenean bildurra ere bai sentitzen duzu, zer etorri egiteken, hau egiteko kapazak izan badira, zer egin behar dute, orain zer da hurrengoa, ez? Eta, bueno, oso momentu gogorrak izan ziren denontzat. Gero alde hona ere izan zuen, horren inguruan sortu zen elkartasuna eta erantzuteko gaitasuna eta, horretan ere neurri batean parte hartzea, pozgarria izan zen. Sekulako amorru bat, impotentzia eta amorru bat, geroztik ikusten ditugunean irudi horiek pankartari helduta eta garraixika, oraindik ere oio ipurdia jartzen da, eta sekulako impotentzia. Eta gero, impotentzia hortatik hurrengo urratsa izan zen jabetzea ze proiektu garrantzitsu baten barruan geunden. Amesgaiztu izan zen, baina egia da gero buelte eman zitzaion bezala ematea langileek eduki genuen elkartasun hori, jaso genuen babes hori, hori ere, astezina da, ez? Astezina da itxiera, baina astezina da gaitere eman ziren erantzuna. Horrekin gelditzen ez ni, erantzunarekin. Asko gogoratzen naiz baita ere, larun batean egin zen manifestazioarekin naiz denak nola elkartu ginen Antiguako frontoian eta kamiseta urdin haiek jarri eta gero jendearen berotasuna, jende pila bat pasatzen zitzaizun, animoak ematen, ezagunak, ez ezagunak. Epaiketa hartan 5 lagun horiek ez ezik gure epaitze egin duzten. Zaila da emozioak bereiztea gure lan profesionaletik eta baina uste dut hala moldatu ginela baten edo besten, baina lehendabiziko eguna ikustean auzipetuak erantzuten pixka bat egindako guztiaren kontu ematen epaimahaiaren aurrean eta beraien urduritasuna eta trago hori pasatu behar, eta batez ere momentu horiek komunikazio garaia gogatzen zituztenean, ez? Torturak eta bata besteren atzetik, eta uste dut hori izan zen betirako gordetzen den momentua, ez? Isiltasunek, azte zinin kontatzen, bat tortura testigantzak itakun golpea nola isiltze zien, eta igual momentu hortan ez genuen behaien arpegile ikusten, baina danok nolabait tripie uzkurtu zitzaigun, ez? Isiltasun horrekin. Ni buruan dakatena beste historia da
enkuentro hori akusatuak eta Guardia Zibilen enkuentroa. Kamaretan ez da agertzen momentu horiek, baina agertzen da gero pasilloetan nola komentatzen zuten, nola kontatzen dizute, ikusi dut hau, eta hau da nire atxiloketan parte hartu zuena, eta kalabozotan, eta torturetan, eta guzti, da orduan hori bizkat momentu horiek bizkat bereziak dira. Espero genuen absoluzio, baino ikusi arte, eta etorri zanin akordatzen naiz, batzuk Martxelon bulego aurrea juntzin, beste batzuk amenatzien ordenadore aurrin malku da jola, izentzan, azkenin urte guzti horietan bizitako dana golpea momentu baten, buf! Eta zan zentzazio gozu ezan, baino gazilere bazan, ez? Hau dana, ze garesti ordain du. Gauza batzuk ezin dutela geratu diren bezala. Gauza asko izango dire Euskal Herrian bigarren errepaso bat behar dutenak. Nik hala uste dut, gauza askori begiratu beharko diegu bi aldiz eta jakin beharko dugu eta aztertu beharko dugu eta barkamena eskatu beharko dugu edo barkamena eskatu beharko digute, ezta? Gauza asko daude nolabaiteko azterketa kritiko sakon bat egiteko, baina gaurko honetan egunkariaz galdetzen didazuenez, uste dut egunkariaren itxiera horietako bat dela. Astelenero gertatzen zait gauza berbera, dendan ez zaudela esaten didatenean. Hain zera ederra, irakurte erreza, euskaldun sentitzeko behar zaitut. Hain zera ederra, irakurte erreza, zuzara egunkaria. Barnean murgiltzen naizen bakoitzean, gogorarazten didazu benetan naizena. Hain zera ederra, irakurte erreza, euskaldun sentitzeko behar zaitut. Hain zera ederra, irakurte erreza, zuzara egunkaria. Barnean murgiltzen naizen bakoitzean, gogorarazten didazu benetan naizena. Hain zera ederra, irakurte erreza, euskaldun sentitzeko behar zaitut. Hain zera ederra, irakurte erreza, zuzara
egunkari. Eskerrik asko egunkaria.